Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Bona tarda entzule. Bon dia, epunto da nagore. Ondo zaudete? Bai, ondo. Bai, epunto hori jarri beharko diogu txiribita honen turutaren moduko bat, ze gaizua mikrofoneri gabe dakauta. Bueno, gaur pizkat autobombo esan behar nuen, baina gure podcastaren izenan nola baita azaltzera omen zatoz. Bai. Ez? Eta horretarako agian, historiari buruzko podcast serio demonio bat garen enean, nora jo eta antzinarotik hasi behar dugu. Bai, azkenan histeriaren historia errepasatu nahi dugu, eta hortarako antzinako Egiptora joan behar dugu. Beti egiptoarrak. Bai. Eta da, histeriaren lehengo aipamena, ez dakit histeria esan, ze horrendik anitza, ez zuten erabiltzen, baina emakumeen jokabidean anomaliak, ez, jasotzen dituen lehenengo dokumentua, ozarrena, da duela 3000 urteko papiro bat. Eta antzinako Egiptoarrentzat, portaeran ahasmendu hori uteroaren desplazamentuak eragiten zuen. Ara. Literalki, utero edo umetoki errariak ziren, ez dakit, basamortuko harriak bezala, izarrak bezala, edo Mikel Laboaren hegaztiak bezala, ez? Hegazti errariak pausatu dira leioan. Bai. Errari, ze polita. Bai, utero errariak. Bereizten diren lekuan. Utero errariak ez ziren pausatu, Mikel Laboaren hegaztiak bezala, eta antzinako Grezian ere, jarraitze zuten pentsatzen, Egiptoarrek bezala, ez, uteroak eragiten zuela hori, eta izena haie jarri zioten. Histera, antzinako grekeraz, uteroa da, umetokia da. Beraz, histeriaren etimologia garbi dago. Eta greziarrek egin zuten azan, beste gaixotasun edo beste sintoma batzuk gehitu zizkioten histeriari, eta kasu honetan, adibidez, antzutasuna, eta ezkongabe izatea. Pekatu larria. Bai, oso sintoma larria. Sintoma larria. Bai. Eta Erroman ere jarraitu zuten sintomak eta gehitzen. Nola ez. Bai, abortu naturalak, amenorrea, menopausia bera ere, histeriaren sintometako bazan, eta uteroaren funtzionamendu desegokoari lotuta jarraitu zuen histeriak, baina utero errari edo utero ibiltari, utero mugikorren teoria hori baztertu egin zuten. Lastima, fantasia pixka bat kendu zioten histeriari. Eta beraz, ikusten duguna da, antzinaroan histeria dela aterki termino moduko bat, tardun normaltzat jotzen ez ziren orotariko jokabideak, ugalketa aparatuarekin zerikusia zuten gaixotasunak, edo prozesu naturalak, ze menopausia ez da gaixotasun bat, prozesu naturalaren parte da. Eta gainera, oraindik azalpenik ez zeukaten gaixotasun batzuk ere sartu zituzten, adibidez, epilepsia. Eta noski pentsatu nahi dut emakumei historian egotzi zaizkien gauza txar gehienen atzean, zein dago atzean, beti? Pues, elizta, munduan egon den multinazionalik handiena, ez? Elistaria hortik agertuko, eliza katolikoa, apostolikoa eta erromatarra. Bai, hori da, antzinaroari errepasoa egin diogu, eta erdiaroan eta errezimenduan histeriak elizarekin egin zuen topo, zuk esan dezuen bezala. Eta orduan uteroaren gaixotasuna izatera utzi zion momentu batez, arimaren gaixotasuna izateko. Arima. Bai, pekatua zen, eta posesio demoniakoa atzean zegoela uste zuen agerian histeriak.
otoitza, inber, fuerte. Hori da, ez? tratamendua aldatu egin behar da, ez? Bai. Azkenean, gaixotasun horren jatorria aldatuta, eta bai, otoitza, exorcismoak ere, baina horiek kasurik onenean, kasurik txarrenean, imaginatu ezakegun bezala, tortura eta exekuzioak. Bai, oso ondo, ez? Arima garbitzeko beti oso ongitorri diren. Histeriaren tratamendu eraginkorrena. Ez dut baten asko aldatu denik, demoniako aipatu duzu lehen, eta segitu netorri zait burura, 2018 gure Jose Ignacio Munilla handilak esan zuena, nola feminismoan infiltratuta dagoen deabrua, eta hori izan zuen, oain dela 4 urte. Oain dela 4 urte, ez, ikusten duzu, ja erdiarotik, Bai. erdiarotik horrela zen. Munillaren jarraitzaileak, histerismoare maitu dute, antza. Hori da. Baina egia da ja 16 eta 17 mendean, ja zientziak aurrera egin ala, pues, ez, posesio demoniakoak alde batera utzi zituzten, eta orduan histeria eta arimaren, eta histeria eta uteroaren arteko lotura hori ja erabat hautsi zen. Charles Legua eta Thomas Sydenham izan ziren hortan aintzindari. Eta esan dezakegu handik aurrera, histeria nerviosistema zentralarekin lotuta agertzen zaigula. Hau da, histeria bihurtzen da, bai, eta bihurtzen da azkenean buruko nahasmendua. Hau da, gaixotasun mental bat. Hori da. Sigmund Freud. Bai. Bai. Pizkat ezaguna dugu, ez? Hark ere bere alea jarri bertzuen, eta ale neko freudianoa jarri zuen. Bai. Ez omen zan, omen zan misogino samarra. Bai, baina kasu honetan ezen beste. Ale batetik, histeriak haurtzaroko errepresio eta abusu sexualetan omen zuen jatorria. Ara, beti bezala, beti txikitako kontuk. Bai, sexua eta haurtzaroa, eta Freud. Irukote santua. Baina, esan dizudan bezala, ekarpen interesgarri eta ezain misogino bat ere egin zuen. Eta da, gizonezkoi ere, histeria diagnostikatu altzaiela esan zuen. Denontzak kaka. Bai, ez baino etzuen arrakasterik izan. Ara. Eta jarraitu du bakarrik emakumeak seinalatzeko modu bat. Baina gainera, 20. mendean, psikiatriak aurrera egina ala, gaixotasun mentalen sintomak eta diagnostikoak zehaztu ala, azkenean histeria joan zen pixkanaka mugatuz, ez? Depresio eta antsietate diagnostikoak gora egin zuten, eta histeria diagnostikoek behera, eta geratu zian mugatuta, nahasmendu mental konkretu batutara, ez? Disoziazio eta komertzio nahasmenduetara, nagusiki. Baino egia da, 20. mendean, batez ere 20. mendearen erdialdetik aurrera, pixkanaka histeria despatologizatu egin zutela. Eta orduan 50. hamarkadan, uste estatu batutako erakunde bat izan zen, ez? Hori kontu zaharkitua zela esan zutenak. Eta ja, 80ko hamarkada inguruan, ia erakunde, osasun erakunde gehienek ja zerrendetatik, ez? Gaixotasun zerrendetatik kendu zuten. Eta gainera, garrantzitsua aitortu zuten histeriaren oinarrian genero aurrejuzkoak zeudela. No, ya no quiero pelear. Me cansé de estar siempre pidiendo a gritos en tu vida un lugar. Ya no quiero ser la histérica para tener lo que con amor he sabido ganar. ¿Y tú de qué te puedes quejar? Mikel Laboa, Tino Casal, Pimpinela gaur kantu txarrez beteta gatoz histeria zitzeiteko, Wow. Bai. Baina, bueno, badirudi ondo bukatzen ari zela histeriaren historia. Bai, naizta milaka urte batzuk behar izan. Baino, esan dezakegu despatologizazioa nolabait ere garaipen gazigozoa izan zela emakumeontzat. Raro. Bai, zergatik, vibradoreak eskuratzeko erraztasuna galdu zutelako. Lehen antzarrezago menzan? Bai, asko zerrexagoa. Kontua da, vibradoreak eta histeria oso lotuta daudela. Victoria Aroan, vibradoreak histeria tratatzeko erabiltzen hasi ziren. Ez dakit ikusta daukazuen 2011ko pelikula badago,
histeria izenburua duena, Bai. eta pixka bat hori kontatzen du, ez? Hori, historia tratatzeko nola hasi ziren... Vibradoren bitartez. Bai. Claro, itxuraz, ez zeukan inolako konotazio sexualik, horrek. Emakumen orgasmoa bera ere, ez zomen zen existitzen. Hori ere ez. Ez, paroxismo histerikoa esaten zioten. Ze polita. Bai. Eta beraz, vibradoreak ziren gailu terapeutikoak, eta edozein saltokitan, eta ez, saltzen zituztenak. I'm picking up good vibrations. She's giving me the excitations. Eta publizitate adibide batzuk jarriko ditut. 1910ko iragarki batean, White Cross markako vibradorearen leloa, hau zan, vibrazioa bizitza da. Vibration is life. Hori da. Eta 1918ko Sir saltokitako katalogoan, izenburua zen emakume orok estimatzen dituen laguntzak, eta hor barruan dozena bat edo etxetresna agertzen ziren, eta hoien artean vibradorea, eta zioten vibradoreak zirela etxerako erabilgarriak eta satisfaktorioak. Vibradorea eta etxetresna esaldi beren gustatzen zait. Eske hala zen, eta pentsa, 1902an merkaturatu zuten Estatu Batuetan lehen vibradore elektrikoa. Horrek esan nahi du, izan zela elektrifikatu zuten 6. etxetresna. Adibidez, xurgagailua, aspiradora, Bai. 9 urte geroago elektrifikatu zuten, eta plantxa edo lixa burdina handikan 10 urtera. Ja, bueno, aintzindariak. Baina, lehen esan dugun bezala, 1952an Estatu Batuetako psikiatria elkarteak esan zuen histeria etzela gaixotasuna, eta orduan vibradoreak terapeutikoa izateari utzi zion. Eta bihurtu zen jostailu sexuala. Eta saldoketatik, kendu. Claro, ja tabu bihurtu zen, eta ohiko saltokitatik kendu zuten. Ze pena, kriston eszena politak kendu dizkigute horrela, pentsa supermerkatura joan, eta ama letxugak eta porruak aukeratzen egin bitartean, semeari esatea, Mikeltxu, ekarri hor apal gainean dagoen viradorioetako bat, etxeakoa berritu behar dudala, alako eszenak galdu ditugu, ez? Hori batetik, eta gero egia da despatologizazioak ere ez duela ekarri histeria terminoa erabat desagertzea. Eta hitz hori oraindikan ez emakumeak iraintzeko erabili izan dela. Orduan, errepaso egin ondoren nolatan bururatu zitzaigun gure podcastari oroimen histerikoa izena jartzea. Horri esaten zaio reapropiazioa. Azkenean da, kolektibo batek iraingarria den termino bat hartzen du, eta nolabait ere buelta ematen dio. Geuregin. Ezta? Hori da. Eta azkenean da, horrekin lortzen dezuna da, irain hori neutralizatu egiten dezu, edota beste balio bat ematen diozu. Balio erantsi bat hartzen du komunitate horrentzat. Adibidez, gurean, asko esan behar nun, ez dakit asko den, baina nola baiteko normaltasunez entzuten diren boiera, edo marikoia, kasu. Hori da, bai. Eta adibidez LGBT komunitatean dago beste hitz bat, oso adibide garbia dela queer. Queerra. Bai. Eta beltzen komunitateak niger hitzarekin ere egin du hori. Beltza. Eta beste adibide historiko artistiko bitxi bat ere badago, ez dakit ezagutzen zenuten, eta da impresionistena. 1874an impresionistek oraindikan izenik ez zeukaten arren. Beren buruari zioten deitzen impresionista. Hori da. Eta lehen erakusketa independentea egin zuten urte hartan, eta besteak beste Claude Moneten impresioa egunsentia izeneko lana aurkeztu zuten. Izenburu hori aprobetxatuz, Louis Legoa arte kritikariak impresionisten erakusketa izeneko artikulua idatzi zuen, eta egite zuena da artistaiek ridikulizatu. Bai. Aietaz parre egiteko erabili zuen terminoa. Artistek orduan zer egin zuten? Bere egin. Irainaura hori bere egin zuten, eta ederkidak egunez gaur egun, iraingarria izatari utzi zion, eta beste balio positibo bat hartu zuen. Beraz, podcast honen izenak
ez? Hitz joko erraz bat izateaz gain, gehiago ere izan nahi du, ez? Eta da histeriaren aldarrikapena, ez? Eta azkenean, utero errarien, utero ieslarien, utero dantzarien aldarrikapena. Yo soy la que mato, coro con los capos, loquita paso el rato, controla tu gato. Yo soy la que mato, coro con los capos, loquita paso el rato, controla tu gato. Nene, si tú quieres me pego, la mata que tiene la prendo, traen botella, quemamos adentro, te lo muevo suave o violento. Nene, si tú quieres me pego, la mata que tiene la prendo, traen botella, quemamos adentro, te lo muevo suave o violento. Argi geratu zaigu E.ok utero perreatzailea daukala. Gusten zaio. Abestia aukeratu duelako. Eta utero errariak, utero dantzariak aldarrikatzen ditugula aprobetxatu nahi dut, ohar bat egiteko, eta da, utero errariak diegunean, ez, horiek aldarrikatzen ditugunean, ez gehalari organo fisikoaz. Hau da, uterorik gabeko emakumeak ere, histerikoak dira, eta utero errari disidente dantzari metaforikoak dituztela. Hori da. Eta beste ohar bat, ikusita ze kantatzarra jarri digune puntok, hankartean eta buru edo belarri artean duzula, noizean behin, eta alba da histeriko baten moduan txakurtu, perreatu pizkat, 10 medikuetatik 11 gomendatzen dut eta. Hori da. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.